Kaixo lagunak, hementxe nabil, fluor margo batzuk erosi ditut, eta marraski dotore bat egiten. Aber ze irutze zaizuen. Banijo atxerrik itxarga. Kaixo! Polita ala? Taki polita ala, nahiko kakamo kordo batea zaitez da, Fluoreszentekin egindako gauza ederrak ikusi nahi dituzue? Begira. Horiek bai marraski ederrak Amaia Lejarretak egiten ditu, eta gaur izango da gurekin. Ni bitartien honi babarrun emango jot. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Amaia Lejarreta ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, ondo. Ondo, gu bai gaudela ondo, gaina hor fluoreszenta eta guzti etorri zea, eta gizein behar diguzun. Badakit, gorputzak eta guzti margautitu zula, nik ez dakit presna hon edo ez, Gaurkoan beste zozen. Gaurkoan beste zozen godeu. Bai. Nolatan hasi zinan hola, gaina holako kolore bizikin da gorputzetan eta hola margatzen? Indela 2008an, artelanak margotzen hasi nintzen, eta gorputza euskarri moduen, body painting disiplinan aritu nintzen, eta 4 urtez hori egiten ibilinaz. Bueno, guantxe hemen ikusi dugu baten bat, eta ikusiko ditugu gehiago, eta zukalden zemuz moldatzea, Amaia. Ederto. Ederto? Bai. Bale, gaur ikusi zuen, brotxeta bat ingo dugu barazkina, gero hamburguesa bat babarrun zurina, eta krematxo bat lagungarri bezala. Adi lagunak, ez dakit margotuta bukatu bet. Beno, lagunak eta Amaia, esan dizueten bezala ingo dugu brotxeta bat eta gero hamburguesa. Brotxeta iteko barazkina, hemen dazkau, barren gorrik, geresi tomatek, tipula moria, piperrak gorri eta horila, eta baita ere, kuiatxua. Ingo deuna da, pusketatxuakin, brotxetan makillan sartuko deu, eta gero plantxan bukatuko ditugu. Baina, gainetikan, botatzen jungo gea, suku bat prestatuko deuna, hemen da gauziapia, ospina modena da, eta baratzuria. 3 osagai horiek batzuia txiki da modena eta ziapiakin jarriko dugu zutan, pixka murrizten utziko dugu, eta gero saltxatxo hori erabiliko dugu, ja, brotxetei buelta ematen jaunean, gainetik pixka botatzeko, hola, xapore pixka eta goxotasuna emateko, bale? Gio, ingo deuna baita ere da, hamburguesa bat. Hamburguesa, babarrun zuri jana, alegia. Eta honekin ingo deuna da, mendagau tipula moria, baratzuria, azenaiua eta porrua, ingo ditugu goxatu, ondo, eta bestaldetikan baita ingo deuna da arroza egosi. Gio, dakaunian, barazki goxatuta, arroza egosita, ingo deuna da, barazki birrindu, eta gainuntzeko osagai guztikin naztu eta birrindu. Bai barrun zurila, armendolan xerra dazkau, ogi xetua eta komino pixkat. Hoi dena naztuko deu, utzuko deu ostutzen, hotza da honian zanpatuko ditugu, eta sartaiti pasa prejitu, eta jarriko deuna da, brotxetan onduan platerian. Eta horrei lagungarri bezala, saltxatxo bat ingo deu, barazkinare bai, eta barren gorrina. Barren gorrik, azenaiua, tipula gorrila, piper horila, eta gero dakau salda. Dana ondo errekosiko deu, salda botako deu, murrizten utziko deu, gero birrindu, eta gure hamburguesan da brotxetan, lagungarri jarriko deu. Ados? Ados. Oso ondo. Bueno, hau esan da, ingo deuna da. Bueno, brotxetak gero jungo gea prestatzen, jarriko deuna da, bebitu, barazkin martxan jarri behar ditugu. Ordu, ingo deuna da lehen da biziko eta behin, zu jungo zea saltxatxon barazkikin, hemen dakazu azenaiua zuritzeko, aber hemen, katiatu zaizkit eta berretorri egonea, venga, hau zutzako eta hau niretzako. Eta ingo ditut 2 lapiko martxan jarri, gauzak erregosten joteko, bale? Bueno, azteko eta behin hemen adibidez, zure krematxuantzako, hemen arroza egosteko, eta beste hontan nere barazki egiteko. Vale, eta hauek gainean jarrita, lana eta min gaina eman berde baldi berian, bale? Bueno, Amaia, konta iguzu, zergatik hasi zinan gorputzetan margotzen, zerrek
inspiratu zizun? Inspiratu, momentu txar batek, kasu honetan. 2008an olako krisi bat eukin eban. Bai. Eta bueno, artelanak margotzen hasi nintzen, eta bertan, artelanan aurrean kamara ipinita, hasi nintzen apurka-apurka, nire gorputza margotzen eta nire kuadroetan integratzen. Zu zeu, lehen da bizi? Lehen da bizi nien neu. Vale. Eta hori, paroi horretan, aprobetxa honeban, guzti hori lantzeko, ikertzeko, eta beste bide bat edo topetako. Eta krisia zertzan, etxinan ondo ikusten da margotutan nahi zen ikusi? Ez, beste lan baten egon nintzen, eiaten agustetan asko, eta esala nire... Zizun betetzen alegia. Bai, eta horko paroi horretan, hor konturatu nintzen, zer gurena benein. Eta zekin hasi zinean, adibidez, pusketa batzu tatuagia bezala egiten, edo gorputzan, ez dakit, arpegila margotzen, o gorputz guztia margotzen hasi zinean? Apurke. Gorputzeko atalak margotzen, eta apurke, gorputz guztia margotzen. Eta hori izatea body painting, ez da? Body da gorputza margotzia, ez da? Body painting, eta baina hori normalien, norbeak beha iteio, o beste batek zurin biharrizu, errezago ibiltzeko? Normalien... Segun zen, no, aino ibiltzea, ez flexibilidade honakin ibiliko zea, ez da? Normalien beste pertsona batei, ez? Margotute, ohituta egonaz. Baina kasu honetan, holan hasi nintzen, nire gorputze margotzen. Eta margotzen dezunean gorputza zer nahi dezu adierazi? Azkenean, gorputzak emoten dozkuna da gure burua edo ezagutzeko beste aukera bat. Batzuk yoga eta beste gauzatzuk egiten dabie, nik kasunetan, nire gorputza margotuz, horra zenitzen, nire barruko koloreak edo ataratzen, ez? Vale. Eta kasu horretan, era berezia da, ez da ohikoa gorputza pintetie, eta, margolaria izen da, horrekin eban erramenta bikaina, ez, hori lortzeko. Orduan kolore bizia eskazu barruan, zeatikan kanpoa hoxik ate dituzu, ez da? Bai, azkenean hori, Zergatik kolore biziketa inbesteko... Bai, horra zinitzen fluorra ganera, batean urten zan idea izen zan, fluor koloreak erabiltzerako esan eban, argi baltza erosikot, eta argi baltza erosin eban nien, behin kolore fluorrekin ikuste erakorduen, konturatzen zara, artelana edo bestera batera ikusten dozule, ez? Espero ezen dune, hori da. Eta da, pizkat gogoarazteko, ze kolore deko guzen barruen, ez? Batzutan, aldi latzak edo pasetan bagabiz, gogora dehazteko edo erabilizen dut, batez be. Eta adibidez, gorputzaldi txarra balin bazkazu, o barruan goibel balin bazabiltza, edo gorputza iluna guatea zaizu? Edo kontra ite jozu pixka da, iluna garbi jarriko endere... Segun ze behar deko zun, claro, ez da bardine gure badozu atara, zeo zer goibela barrutik, horretarako batzuetan, kolore hoiek atara bardozuz, ez? Baina horreri buelta motea gure badotzezu, kasu horretan kolore alaiak, argillak. Zer rei deitzezu, dano dakiu zintzu dia kolore alaiagoak, adibidez, marroia, beltza, ez dakit, dia pixka tapalagoak, orilla, urdin argillak, oiek dia pixka biziagoak. Kolore bakoitzak zerbait adierazten dizu? Bai, netzako koloreak energia bat deko barruan, eta segun eta segaz konektatzen dozun, kolore batzuk edo beste batzuk erabiltzen dozuz. Eta hori asko esaten da, ez da? Jaskeran jartzegean oso ilun jartzegean edo argiago jartzegean barruako pixkatola da eskaula alegila, ez da? Hori da, bai. Hori da, isladatzen dugu, ez? Barruan darabiguna edo, bai. Eta adibidez koloreak terapeutikoak dira? Bai, badiez, bai. Adibidez, bigarren mundu gerran, saldu zien, Espainietako gorria, zan produkto estrella esaten dena, bai. Segaiti, gorriak, indarrak emena, berotasuna moten dotzuleko. Adibidez, bai. Eta hori, etxeko dekorazioan bebai bardin, ez? Edo, segun eta ze artelan dekozun etxean, era batera, bestela transmititzen dau, kolore horrek, zen energia da. Azken finean. Egia esan. Txuri beltza nahi gustatzen zaigu, eta txuri beltzak ere bere gauza dazka, ez da? Baina azkenian kolorek beti bere indarra daka, ez da? Hori da, bai. Pentsatu, ostadarra txuri beltza izango bazen.
Tristi. Triste, bai, tristi. Hala da, lainua izango zan, ekaitza da beltza, ekaitza etortzea beltza. Ostarra beti koloretsu. Ondo. Joseba, honek txikitu inguaz, ala... Bai, oso ondo, baina, oie, txikitu. Vale. Bai, berdin du ez da txikillein behar nik inbertzen, nola gero saltzakin da birrindu ingo deun. Da, ona botako. Horrea botako ditugu, bai, hori da. Eta pintura aldetik adibidez. Pintura desberdinak erabiltzen dira? Edo beti antzeko pinturak dira, hola, errex garbitu aldianak eta holakoak edo... Ba, nik normalien mise gainean akrilikoak erabiltzen duaz. Vale. Margo akrilikoak. Eta gero gorputzean, ba, bardinak, beti bardina dauz. Egie da, azkeneko proiektuetan erabilizen duazela bustinak eta bebai. Ba, bueno, naturan egindako lanak dieselako. Ba, igual bustinak, zerrautzen gauzekin eta holakokin, ez da? Hori da. Guk hori izan deu, beti, norbaiten lo hartze unian, kortxua izu eman. Kortxo bat izu eman. Belbeltza jarri kortxua. Eta hola, kopeta margot, eta zenek ez duin hori, Ai, ama. Body painting. Body painting. Kopetin painting. Kopetin. Ai, ama. Bueno, bago, hemen txirrik itxarraka, ez da? Bai. Eta, lehen esan dezu, bueno, azkenengo urte hauetan, hasi zinela gorputzetan da hola margotzen, baino, pentsatzen dut leku gehiotan emargotzen dezula, ez da? Ez dala euskarri bakarra gorputza. Ez, artelanak normalean mise gainean egiten ditut, akrilikoagaz, eta batipat soporte horietan margotzen dut. Eta geho jendiai eleare hasi nahi diosuna antzekoa da bai gorputz batenin edo oial batenin edo leku desberdin batenin? Bai, bueno, dike gorputza margotzen dutenien beti arrazoia da leku horretan integratzeko nahi hori, ez? Bateratasuna edo eukiteko, bai obrak eta bai gorputzak kasu honetan. Eta artelan baten aurrean integratzen duten momentuan ez dago ardure ze pertsona egon. Azkenien hasiera puntue artelana da. Bai. Eta geho gorputzena oso efimerua da, ez da? Piskat pena eman behar du, ez da? Baino inda desein. Bai, egunien bertan ganera, artelan bat egiten dutenien, gorputzeko margo bat egiten dutenien, handik eta ordu batzutara dutxara doiez, artelana desagertzen da, artelan efimeroa, kasu honetan, eta bai, azkenien, efimerotasun hori da bizitza moduen, ez? Piskat, bizitzan bizitzan moduan, artelana bardin da. Bere momentua dazka, bere unia daka, eta... Bai, eta ganera niretzako dutxara sartzeko momentu hori ritual bat edo esango baliz. Bai, ze hor azkenien urak dakarrena, urak darama, ez? Eta dutxan sartute margo guzti hori botata, azkenien hor barruen eukindako korapiloak ero zeo zelan, urek eramaten da, ez? Hori da. Eta gero iten dituzunean hori engorputzak eta artelanak eta beti atzeko zerbaitekin lotu hor ikusten dira, bai igual hiru pertsonan arten iten du lehoi bat eta gero, hiru pertsona teatzen dira derrepente. Hori ez dut proba, oraindik ez. Ez dut proba, ez. Egia esan ikaragarraiak esaten dira, ez? Horri dituzuen margoak, beti atzekoakin lotutare bai, ez da? Hori da, bai, perspektiban. Perspektiban sartzen da, bai. Eta ikusten dezunean horrenguan, ez dakizu ez da norbait da hola bertan. Eta geho, ama, horrateatzen zaigu, katua. Hori da, bai. Ona. Bueno, lagunak, hemen txaigia itzein da itzein, eta ingo deuna da, nola lehendabiziko urratzak eman ditugun, barazkik martxan dazkau, ingo deuna, june reportaia ikustea, La Malajuana. Ikusiko zuen leku badao, ondartza ehar baten parian, ikutu mexikarrakin, oazen area, ea zeite iguen gaurko. Aupa, Joseba, egunon, gaur etorri zarete, La Arena ondartzara, Sergio naiz, eta aurkeztiko dizut La Malajuana. Orain dela ia urte bat, ireki genuen, hau baita ere taberna bat zen, baina, jubilatu ziren propietarioak, hartu genuen, eta, dana aldatu dugu, mexikano baten antzadaka, lorearekin, eta idea zen Mexiko taberna bat irekitzea. Proiektu honen atzean Joli dago, bere izena La Malajuana Joliren amona
zen, eta esaten zuten Malajuana. Ez dakigu zergatik, baina, bueno, taberna txikixe bat da, oso kokapen ona dauka, Larena hondartzaren ondoan gaude, oso bizta politia daukagu, itsasoa, Kantauri itsasoa ikusten da, eta gero, bueno, terraza handixe bat dakagu baita ere, denbora ona dagoenean, zer edateko, edo jateko, edo pasealeku handia dakazu hondartzaren ondoan, baita ere, kokapena interesgarria da. Goizean, familia asko etortzen dira, txiki-txiki, baina gero arratsaldean enfokatuta dakagu pixka bat pintxo batzuk, bino, sagardoak eta bar, musika desberdina dago, koktel batzuk edateko, eta bueno, oso desberdina da, gaueko Malajuana eta goizeko Malajuana oso desberdinak dira. Gure eskaintza gastronomikoa oso desberdina da, abanikoa handile dakagu, goizeetan kafeak, tostadak oso famosoak dira. Gero eguerdietan natxok egiten dugu, tortilla pila bat daude, pintzo eskaintza zabala dakagu. Eta noski geure irabiakiak oso famatuak dira hemen, zapore asko dakazu desberdinak, eta bueno, nik uste interesgarria da etortzea eta dastatzea. Arratsaldeko 6:00 aurrera giroa aldatzen da. Koktelak, musika, oso desberdina da goizetik gauera. Eta orain, aurkeztuko dizue, errezeta goxo bat hemen Malajuan. Bueno, hemen gaude Malajuanako sukaldean, Mariarenarekin, gure sukaldaria, eta gaur bi errezeta egingo ditugu. Lehenengoa, tako veganoa da. Bueno, hasiko gara jartzen tortita plantxan, berotzeko, hasten dugu txili veganoarekin, gero koleslau jartzen dugu gainean. Koleslau asamorearekin eginda dago, eta gero bukatzeko gazta veganoa jartzen dugu gainean, eta eginda dago, prest dago jateko. Eta orain jarraituko dugu gure quesadilla vegetarianoarekin. Hasteko, tortita jartzen dugu plantxa bertan, pixka bat berotzeko, eta gero, osagaiak jartzen dugu ordenetan. Hasten dugu txili veganoarekin, gero piperra da jartzen dugu goian, eta bukatzeko gazta pixka bat. Eta amaituko dugu cheddar saltzarekin. Niretzat, zalantzari gabe, geure plater izarrak dira natxoak, tostak, noski baitare, quesadillak, takoak, baina, bueno, tostak eta natxoak azkenean izarrak dira. Joseba, hemen dauzkagu gure proposamenak, nahi baduzu gastatu, Larena hondartzan gaude, Zierbenan, La Malajuanan. Agur! Aupa Marianela eta aupa Sergio eta aupa zuen Nacho, quesadilla eta gauzo edanak, egia zan, ze parajen zaudeten, eta egia zan hor bainito bat hartu eta gero ze ondo janda horko terrazita hortan, ezin jo be. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu goxatzen, egia zan, zen txukuna dakan, zen bagauza teiatuan, ai ama. Bueno, gurean jarraitu behar dugu, behitu, hemen txedazkau, amaiak inditun barazkik, Iepa, zen nahi bizikan daula. Torri barroa. Vale. Goxatzen nahi dia. Eta amaia, guen ningo deuna da, barrengorrik ebai bertara bota behar ditugu, bale? Oin bango izut ontzitxo hau hemen. Kentzen zutonia pixkat. Eta gainuntzeko lur pixkat linbekarola puntillak inkendo. Eta lautanin eta bertara botatzen jungo gea, bale? Eta ni hemen inbiarretena. Hemen falta zaigun gauza bakarra da. Ondo, erregostia, arrozakin, babarrunakin eta gainuntzeko zaiakin nazteko. Orduan, inbiarretena da bai, arroza martxan jarri, bai edo bai. Jarriko dugu, inteko arroza txurit ja, ne gustan zaipeti, oliotan, baratzuia pixkat erregozi, bat olioak zapore hartzeko, eta orduan gero arroza botako dugu bertara. Bueno, amaia, eta adibidez, gorputzak margatzeko garaian. Zakin nola izatean hau. Jendiek enkargukin etortzea, venga, hau inazu, hau nahi dut, edo zure ikutu ematen diozutan, gutxi gora bera nahi dezun egiten dezu. Batez be enkarguz egiten duaz gauzak, artelanak, bai tailerrak, body painting tailerrak nire etxeko estudioan, eta gero etxea apaintzeko ero enkarguz egiten ditute artelanak, eta askotan artelan horiek egin eta gero, familia artelan horretan integratu. Murgiltzen, bai, Ai, ama, ze gauza ona. Bai, zatik, adibidez, zu nahi desuna
inbiar bazu, ez dakit, pixkat motivazioa o inspirazio gehiago ukiko zu, ezta? Esaten badizu, hemen haun bihar deu, ja pixkat itxita zaude, ezta? Bai, beti auregaz elkarrizketa bat eukiten dut, jakiteko ze kolorekin konektatzen da den, zein diezan horren gustoak, eta askotan joatenaz beraien etxera ikusteko bertan dauen energia ero inspirazio iturri moduen epiteko, ez? Eta holan izeten da. Asko improvisatu behar izaten da? Nik- Jendia igual erropak entzeunean, ama, zein behar den iguain hemen. Nik normalin Hau da, hile mordoa, zein kenden da, azgatatare hile zuet eta petxua. Zein behar dezu? normalien esatotziet... Kutxilla eramate zure bai. Kutxilla, por si acaso, bai. Badazpadan, bai. Eta improvisazioa da nire lanaren ezaugarritako bat. Osea, azkenien bosetoak eta holan ez duaz egiten. Eta normalien hori, momentuak dakarren energia zurgatzen dut, eta pintzelen Eta horrekin egiten duzu. bitartez, bai. Adibidez, indezu ere bai, laburmetrai bat, erro deitzen dana, ez da? Bai, sakonetik ataratako proiektua da, nire lehenengoko laburmetraia, Bai. eta bertan Janire Etxabe dantza vertikalean dabilen artistagaz Ona, etorri zan gania. lan egin dut, bai. Bai. Eta, bueno, erron adibidez, ikusi dotena da, naturan murgildunaz, naturan margotu dut, eta Janire naturan parte do murgildu dut, bai. Eta, kasu honetan, beste material batzuk erabili duaz, bustinak eta bar, eta, artelanak ematen digune muga hori edo apurtzeko Eta hor, aukera. improvisazio lana, baina lehendabiziko lana da zuzendari bezala? Bai, nire lehengo laburmetraia zuzendari moduen eta sortzaile moduen. Ze ona. Bai. Ze topatuko deu, laburmetraia hontan? Bidai bat, jaiosan hausnarketa batekin. Iani emakume artista izan da, Bai. Euskalduna nitzako zersan Euskaldun izatea eta zertan inspiratzen nitzen. Eta ia etorkizun dekogun, ez, Euskaldunok. Irudikatzen zaben, lan artistiko bat. Eta kasu honetan, ikusi neban argi zein zan bidea, barnera joen, barneko kolore fluoroiek eta atara eta naturan murgiltzea. Ze ona. Zenbat irautegu laburmetraiak? 9 minutu eta 44 segundo. Vale. Eta, badakit, urte bukaeran argitaratu zen dula, ez da? Bai, Durangoko azokan izan zen estrenaldia, eta oine, apirila eta maiatzan laburbiran egon nintzen, Bai, Euskal Herriko film laburren zirkuitoan, bai. eta oine udara begire, ia aukera gehiago dekoten, beste festival batzuetan ibiltzeko, bai Espainiarre, mailan. eta bebai, atzerriko festivaletara bebai izena ematen Ze ona, ze Bai. ona. Bueno, ora maia botaia, bertara, betu, kolori hartu digu, hola nahi nun, pixkatola, azpik aldeketa moreno jartzia, vale? Horri ingo deuna da bain, barren horri guztik bota, eta salda ere bai, vale? Eman hola lau vuelta pixka, raka, eta gero ingo deuna da, saldekin tapatu. Ni uste hor daun saldan erdila nahiko izango deula, vale? Vale. Eta nik inbiarretena da, gero esan dugu hemen menjunjito bat prestatuko deula, batzu jaola lau pusketetan, inda, ta. Sartaki hontan botako olio tanto bat, eta gero siapia eta ospina. Vale? Hau, ere, martxan dakau. Arroza ere, martxan dakau, eta inbiar deuna pixkat, hau, itxoin murriztia, gero brotxetatzok egiten jungo gea, betu gauza lagunduko jasu ditien. Hauek adibidez, ningo deu, lautan, bale? Handiak utziko dugu gero brotxetan pintxatzeko, bale? Venga, hoi zure kontu. Eta ni hemen inbiarretena da siapia bota, eta siapian ostian, baita ere, ospina. Bale, hau, siapia baratzuira, eta azkar, ospina botako dugu, Bueno, eta badakitera bai, guain, laburmetraia, azte estenikotara eraman dezuela, ez da? Eramateko esperantza dekogu, oine gabiz, laguntza bile gabiz, proiektu aurrera atara alizateko. Estreinu data badekogu, datorren urteko loraldirako. Orduan etorri behar da, prestatu jartzate bai, ez da? Bai, ez eren bierre dugu, eta gauza da, kasu honetan, erron agertzen den pertsonaia printzipala, holtza gainera eramatea nahi dugule
bueno, ez? Olako artista izan da gainea, olako artistak izan da, ze ona. Badakizu orduan, noiz kaleratuko dan? Momentuz, estrenaldi data badeko horreta. Orduan atera, behar du, esan dezu ez, igual ez, baina data hor dago, ez da? Martxaren 19 izango da. Onda. Ui, hemen. Ez que ospina arnazten desunian hola zutan da honian, barroaino, sartze zaizu, Bueno, hemen asko bideratu deu ja, Hoixek hemen jarrikeo brotxetak iteko, jungo gehala pusketak iten, beitu hemen, Barazkik, ja, martx listo daude. Arroza igatze zaio hemen, 5 minutu bukatzeko, eta gero 5 minutu reposengo jau, eta naztu behar dugu bai babarrun, komino, almendole jopikatxiz la berrio sartu zeite hemen ospina begiti barro. Eta ospina ere, kusezue, murriztu zaigu, ez teun nahi masa batitia, Dio txukun gelditzia botatzeko brotxetan gainetik. Eta hau ere, betu, murrizten nahi zaigu pixka salda gehiago botako jota. Bekatxiz la marremen ospina ginearrez, hainez guain. Aia, ba. Bueno, eta dena nahiko bideratuta dakaunez, hor ikusi heleno karritu zula margok eta mantala eta ez dakit. Jarriko altzea hemen margotzen zerbait. Bai? Bai. Irrikitan gabe ikusteko, irrikitan. Ba hartu lasai eta niola pixka txukunduko, esku garbilak uki berdezu, ezta? Bai. Oso ondo. Zukaldean bezala. Bueno, eta ze margotuko dezu? Ze sekretu izango da? Gero ikusiko dezu. Momentuen kolore fluorrak ekarri duaz, eta momentuen urtete jaten. Bale, ez dakinak jakiteko, kolore fluor zena edu esan? Fluorrak. Bada, argi baltzean distira hartzen dauen koloreak. Fosforito? Bai, betiko fosforito, bai, hori da. Agos. Bueno, hemen ikusi oso, hau da, sustantzia hartzen, beste minutu bat utziko jot, eta lehor kanpoan utziko dugu ondo lehortzen. Bitarten, hau txukunduko. Eta, mantala baten, arlen da biziko aldi jalda mantala bat iten desuna. Bai. Ze onda. Bai. Ondo. Bueno, hartu lasai, Hartu lasai, hau salda, hemen, hau hemen, eta ni bitarten pusketa batzuk ingoitu tipulanak ere bai, brotxetak iten juteko. Ederto. Vale. Eta horra dibidez. Oigio, alkoet, labadoran sartu, garbitu, ondo gelditukoa, ondo lehortzean. Bai, erabiliko duazen zerak marguak telarako diez, osea. Telarako diaz, ados. Eta pertsona bat iteko garen, zenbat tardatzen zu pertsona bat goiti beraino margatzen? Pare bat ordu ero, gutxi gora bera, ordu bete terdi. Nahiko azkarri irutu zait, ondo. Tailerrak egiten duazenien umiekin eta bata bestieri margotzien, ordu bete terdi gutxi gora. Ordu terdi. Baina nik igual lan zehaz bat egiten dutenien pare bat ordu gutxi gora bera, bai. Eta ze hona, esan dezugu mei tailerrak emate jozulare bai, ez da? Bai, arratsaldetan etorten diez 6 umeko taldetxuek etxera, etxiendeko estudio bat, eta sormen saioak eskaintzen duaz. Ze ondo, eta orduan zenbat umetxo jute zaizkizu, nola? Taldetxo. Talde politak, egarra treskanta montatuko buena hor, ez da? Bide batez agurtzen duaz amendik. Ze gozagarria, ze ona. Eta bata besti margotzen dio, Bai. Ope. Ze ona. Eta horra dibidez, beti euskarri bezala gorputza erabiltzen dezu, o beste euskarrin batera erabiltzen dezu? Teknika desberdinak, euskarri desberdinak, material desberdinak, eta batez be hori improvisazioa. Azkenien eskolan eta askotan bideratuta goten diez gauza asko, eta horrez eskaintzen dut espazio bat, haurek eukiteko... Pixka gora etortzeko, eta nahi duna adirazteko, hori da. Eta ze sorpresa ematen duzu, ze topatzen duzu olakotan? Sorpresa asko, eta ganera gehien guzteta jatena da umiek dekien freskotasun hori. Askotan gu nagusi arora sartzen garenien, gauza asko... Itxiten geha, o etzaigu gustatzen geha kutzaraztia, o... Hori, eta pizkat hori rekuperatzea, Bai. Bueno, bani joa guen, zure bila hau, egin ditu pusketatxuak, zera falta zait piper gorri jana, hagingo etorrela xe bat bihiru, eta ni usten dut hau erretikan, bale, eta piper gorriare bai pusketa bat hartukoet, eta bani joa. Eta hori, adibes, horreko zu brotxa dazkazu, bihatzak erabiltzeituzu, zer ez teknika desberdin erabildia? Askotan, margoak eskuekin egiten duaz, margotu eskuekin, baina gorputzeko eta oialetan eta pintzelak erabiltzen duaz.
Bueno, hau handi, horrela, eta hoxe, erditikan. Beitu, ni piper gorri honekin, tipula, kuiatxua, hemen dakau barren gorria, dena listoak hau brotxetak iteko. Aia, ba. Ni ondo pasatzen lania, baina zuke ondo pasatzezu, Zega onda. Eta hau dana, nunik hasi zendu nahu dena? Gazte-gaztetatik hasi zina margotzen? Bai, txikit-txikitetik. Eta, bueno, Durangon urten zan batxiatu artistikoa egiteko aukera, berton sartu nintzen, gero arte derretan, eta makiaje mundura gero, eta ibilbidea beti artistiko izan da. Eta eskasalak ez dituzu nekin ziginak ekarri, ez da? Ez. Eta indakoan, ze polita eskasalak. Bueno, hemen txegelitu ikusten nola dijon margotzen, eta gero bueltan, hamburguesa iteko nasketa ingo deu, brotxetakin, eta hau birrendu, eta platera datu. Hemen gelitzen ez goxatzen. Eta bitarten bagoaz erreportai ikuste. Erreportai bikainakin lagatzi zuen. Goaz, artesoro baserrira, eta handao, galdamezen gure zain, nausila. Goazen. Opa Joseba, egunon berriz Galdamesetik. Hemen artesoroan gaude badakizu Robert naizela eta gaur ikusiko duguna izango dira udako barazkiak. Eta erregea, pues noski, tomatea da. Baina birlandatu baino lehen, ikasi behar duguna da nola babestu botikari gabe. Eta botikari gabe babesteko izan behar duguna da olako estruktura bat. Da euria, jausten diren euriak, ez bustitzeko tomatea. Bustitzen baldin bada, hostoetan izango dituen espora guztiak, mildiu esporak, sortuko dira, eta orduan gaixotuko da tomatea. Eta ureztatzerakoan, ureztatuko dugu azpitik. Orduan ez dira bustik hostoak. Birlandatzeko, gutxi gora bera, 2 lerro sartuko dira. Eta planta bakoitzaren artean distantzia izango dira gutxi gora bera 40 zentimetro. Eta gero behar ditugu ere bai tutoreak. Haunditzen direnean lotzeko. Eta kultiboan zehar kudeatu behar duguna da enborra. Enborra bakarra guk usten dugu. Kimatu behar dire hosto bakoitzatik sortzen diren kimu berriak. Eta hori egiten da astero. Orain tokatzen zaiguna da piperra. Piperra mota asko daude, baina iaia guztiok gauza bera behar dute. Ditugun baratxetan 2 lerro izan behar ditugu eta bakoitzaren artean distantzia izango da 40-50 zentimetrotan. Normalean, piper italianoak edo Gernikakoak baldin badira, pues ez dute behar tutorerik. Baina erretzeko piperrek bai behar dutela tutorea, astunagoa direlako fruituak. Babestuta dagoen lurrarekin ez dugu ureztatu behar, ez dugu ezer ez egin behar, uzta bakarrik. Holan, ikusten duzuen moduan, errez. Izango ditugu uztailatik aurrera, eta azaroan edo abenduan, ez baldin badago izotxaldirik, jan dezakegu mengo piperrak. Bueno, hemen ditugu lekak edo indabak edo olakoak, ezta? Kasu honetan, lekak eta indabak iaia gehienetan behar dute tutoreak. Baina, barietate desberdin batzuk daude, motzak direnak, laburrak direnak, eta ez dute behar tutorerik. Orduan, lan askoz gutxiago da, eta guretzako oso ondo moldatzen da barietate honek. Orduan, egingo duguna izango da, betiko moduan, txorko eta ereindu. Kasu honetan ereindu, ez da birrandatzen. Eta txoko bakoitzaren artean neurriak 25 zentimetrokoa. Hartzen ditugu batzuk eta botatzen ditugu, baina botatzen ditugunean gero estaltzeko oso geruza motza izan behar dute. Bestela ezin dute sortu. Iaia estali eta justu. Eta kito. Bueno, lekekin eta indabekin sorpresa dugu, oparitzen digutelako nitrogenoa. Doainik finkatzen dutelako airean dagoen nitrogenoa eta ipiniko digute lurzoruan. Orduan, abonu organiko onena izango da. Bueno, orain jorratuko ditugu kalabazak, pepinoak eta kalabazinak. Hasiekin edo landarekin egin ditzakegu. Hasiekin baino askoz arinago da mindegi bat egitea. Zergaitik, zen eta apirilan egin dezakegu, eta ja maiatzan prest daude, olako tamainoekin, birlandatzeko.
aldatzen dana bakarrik da marko de plantazion. Zen eta, adibidez, kalabazek behar dute esparru handiagoa kalabazinak edo pepinoa baino. Hasiko gara kalabazekin, ordun, batetik bestera, metro bat izan behar dute. Botako ditugu, eta ere ez dugu estali behar asko. Bueno, orain, landare txikiaren txanda. Birlandatzen dugu, betiko moduen, eta orain importantea da, babestu. Zergatik, zen eta bareek jango dute. Pues metodo desberdina daude, baina guk erabiltzen duguna da, errautza pizka bat bota. Ez gainetik, inguruan, errautzarekin ezin dute zeharkatu. Eta ez baldin badute zeharkatzen ez dute ailegatzen, orduan ez dute jango. Hori da truko bat. Beste bat izango zen artemisia landarea erabili. Da usaintsua, usain gogorra duen landara. Eta usain horren esker, bareek ez dute topatzen kalabaza. Bueno, orain tokatzen zaie pepinoi. Baratxo honetan, 1,20 zentimetroko zabalera, hor, bi txorko egin ditzakegu, bai ereintzeko edo bai birlandaketa egiteko. Kasu honetan birlandatuko ditugu, baina gauza bere izango zen. Bai kalabazinak eta bai pepinoak. Eta landare batetik bestera 50 zentimetro. Venga, Joseba, agur bero bat Galdamesetik. Hurrengotan, gai interesgarri bat jorratuko dugu. Agur! Hau Robert eta hau paire baratza ekologikoa, ze gauza eharra, egia san, zetxukuna da gazun, nola iten dezun zulua, zer eslandatzen dezun, eta hor, erakutzezun negutegi hori gauza eharra, zeatik anjendi, ez hemen tomati ekologikoan ezin datea, oso ondo, uri gaina erori gabe, oso ondo, besarka da handi bat, eta gurean jarraituko dugu, hemen txion nik, amaiak indun saltxa, birrindu dundana, bueno, txikitu eta erregozi deuna, indeuna da birrindu eta hemen pasatu. Eta hemen gelditu zaigu saltxatxua, ezin hobia, gero hamburguesa azpin jartzeko. Bale, hau alde batetik. Eta beste alde batetik brotxetak inditugu ere bai. Eta gero inbiar deuna da hemen. Barazkik, arroza, babarruna, armendolak, komino eta ogixetua nahaztu, golpe birrindu txiki bat emango jo dena ondo elkartzeko, hemen hamburguesak ingoitugu, eta hemen brotxetak, leheno indeun, ospina, siapia, eta batzu jakin indeun, mejunge hau botatzen. Bale? Bueno, eta hau esan da, Amaia, zein diguzu hemen, zerrek inspiratu dizu hau iteko? Ez dakit, uda aroa, ez? Koloretxua bada, bentsat, bai. Gabiz, eta niri asko, bidaiatza asko uste teate snorkel eitea be bai. Vale, bai, korala dirudi, ados. Bai, bastakit. Arrezifia, bai. Ona, eta nungo korala izango zan, nundik noa ibilizea? A ber, zer da, eontzeana o jun nahi desuna? Egonaz eta jun nahi dutena, Karibaldetik eta, bueno, aurten Indonesiara goiez, osea que... Ona, iguala, nikusiko gara, bakiz, nire Indonesia ni joa aurten, Abitu. Udan, ni txasontzin ibiliko naiz. Itxasontzitik etxe gabe. Board trip, esatea bat, board trip. Olako bat bengot. Bai, olako bat hartu deu, eta hani, launakin, patilakin da goierrizekin. Area guaz, irurok. Han beste hiru lagun bizkaita reongo ja, eta ez dakit olakoak gu olatu azpin ibiliko geha, baina horire ikusiko deu, eta igual bizkarren kontrapeatuko zaigure bai. Ondo. Eta nola, aztezea botatzen, eta nola iten dezu inspirazioa, nola etortze zaizu, oze bilatzen jutezea? Bakarrik urdete jaten zo zer da, ez dakit zelan azaldu. Koloreak ipintien aztenaz, eta beti olako forma borobilak ero, zelula antzeko borobilak egiten duaz, ez dakit zegaitik, baina... Hala, bai, niko ikusetetan ez dakit bihotzantzeko bat, ontzitxo bat, ez dakit. Horik iosu ez gustatzen zaizuen, norbeak ikuste unean, norbeak ikustia behar duna, behar nahi duna, bueno, gustatzen zaizuen zuk indezuna jendia topatzia bertan. Nik normalien, pertsona bakoitzak berak sentitzen dauen bezala ikustea gura izaten dut, ero... Ados, hori da, bakoitzak berak ikuste una topatzia, eta identifikatua sentitzia beha, ez da? Hori da, bai. Ondo. Eta, adibidez, gorputzetan, guain aizea mantala batian,
Ze gauza beresi gehiotan marrastia tokatu zaizu? Bai, etxe baten, olako etxe baten, olako jardinera ez, olako bentana, olan lehio handi baten, horrekia bien olako altzairu bat, Bai. eta atzekaldean lorak margotzeko eskatu zidaten. Osa, itxila egongo zan leku baten, paetan kontragoteko? Bai, kanpotik ikusteko lorak. Altzairuan atzeko partea izan beharrian, lorak margotzea eskatu zidaten. Bai, hori da. Eta holako enkargu berezikiteko, jendean nundik handoa topatzeizu? Nun juten dia zure bila, o ez dakizu taierrea, edo? Momentuz, web horririk estekot, baina Instagramen aurkitu alnabe, Amaia Lejarreta Art izenarekin. Amaia Lejarreta Art. Art, hori da. Artistana, ez da? Bai. Onna. Bueno, eta hemen ikusi zuen honek ze kolore hartu dune, Hau da, azpiko tipulai pixat errearazi behartzaiolak hor, torrefakto puntxu hori atea eta goxatzeko. Bestela zuriantzea galditzea eta nire itzai gustatzen gehiakin. Bale, hau listo, eta bangoaz hamburguesa itea. Hemen, babarron txurila, arroza, bagoaz, pikatu deun barazki guztik bertara botatzea. Bale, oso ondo. Onda. Bueno, eta Maia, zuize gustatzen zaizu, jaki mota prestatzen duzu, lehen esan duzu gustatzen zaizula zukalden ibiltzia. Ez daki gonbidatu berezi dazkazu nian edo, ze berezia, zer da zure, zein da zure errezeta erreginia? Lagunartien gauzenien eta gehien nire mutilagunari arroza gusteteako. Da arroza barazkekin askotan arroza barazkekin. Ze gauza hona dan, barazkik ondo erregozi, Bai. Eta ez du bihar horre gauza gehiago, ondo pixa goxatu eta listo. Hau ingo deuna da, ikusiko deu, ogixetu izatea loitasuna topatzeko, orduan. Berrindura golpe bat emango jot, vuelta pare bat emango eski jo, eta ikusiko deu, ogixetua bihar dun, o ez dun bihar, bale? Batuta makizue, arroza koipe gehiokin etortzea, honi arroza o barazkik, edo babarrunak, o potolugo daude, eta orduan. Eta ez deun ingo papilla bat. Ingo deuna da, golpe pixkat eman hola danian, bale? Eta geho, golpe hori eman da geho, saiatuko gea dena elkartzen. Baina ez nahi, hola, pure batitia, bestela saltxitxak ingo genitun gero honekin, bale? Eta hola, golpe batzuk eman ostian, hau listo dakao, bale? Hemen di pasa, adibiliko naiz, honi guen bueltak eman, bale? Eta hemen guen jungo gea, indeun mejun jetxu hau botatzen, Ziapia, ospina, eta batzu ja. Bale, pixka bakarkan, gehiagi bota gabe. Bueno. Orduan, arroza erraize, arrauta pregitua lagungarri jarte jozu, Amaia, ose jarte jozu? O alio leon bat itezu, edo horrela sejutea? Horan, etxeko tomatea. Etxeko tomatea, ze gauza ona. Etxeko gauza da nian beti gauza ona. Eta tomate etxeko ere bai zukiten dezu kontserba bezala? Bai, hori ama betian izukaldari bikaina izen da, eta etxien beti konserva pilloekin duguz, zan da oskaioa goraino... Beti beteta, ez da? Beti beteta, bai. Ze gona dian etxoiek, jute zera lata remente hor tomateak atuna, lekak, bestia, eta anetik eta etxien indakoa ganda. Bai, gu saiatzen gara, nebarrebok saiatzen gara hori mantentzen. Hori mantentzen, bai. Bueno, hemen ningo deuna da, a ber, inbiar detena, olioa gota, sartaian, vale? Ingo detena da, hemen, hamburguesatxua hartu, horrela, eskukin, lasai ibili. Ez pehatzeko, behitu, trukito bat, olio pixka gota, olioa pasaola eskuan, eta olioa dakau nian, zeigu pehatzen. Olio gabe asko pehatzea. Eta olioakin behitu zer resipian. Hemen txe, lehen da biziko hamburguesa. Txiakatxa, dantzan. Ingo ditutena, bi hamburguesa, brotxetak itia utziko deu, eta guantxe plateraratuko deu, dena puntxuan dakau nian. Guantxe gatoz bueltan. Ai, Amaia, baina ze, leto horiek eta dana ekarritu zu, ez da? Bai, beste lan hori barik ezin ja. Karo, hori da diskotekan ikustean argi horiek ikusteko, ez da? Hori da. Ondo, ne ikuste zaitu hori gabere bai diskotekan, Ai, Ama. Neuri bai. Ze polita indezuna, benetan, Bai, eskerrik asko. Benetan. Bueno, Amaia, hemen, gonbidatu jendia, ez dakit?
erro ikusteko bai edo bai, eta gero ez dakit, zure tailerretan juteko, nola topatuan zaituzten? Hori, sare sozialetan, bai Facebook eta bai Instagramen bitartez, Amaia Lejarreta Art, eta hor jartzeko kontaktuan, tailerren bat, ero sormen saioren bat egitea nahi badabe. Ba, neongo Amaia, irrikitan zuen zai, zuei goxatu arazteko, eta bakizue, holako artelanak inoiz ez daki, hasi etzeatenak, behin hasi, eta geho, dana uste igual, horrekin jarraitzeko, ez aldala izaten, Bai. Bueno, hemen burrotxeta boke bai, itxura badaka, ezin hobia, jarri dugu, hamburguesa, babarrunana, brotxeta batekin nahiko, venga, hau nea ere bai. Bueno, eta hemen ilunpetan, agurtzen gea, Iepa, hor pixkatero ditzai zikina ikusitea ilunpetan hori ere bai, ez da? Bai. Uste zuen, kenduko dugu, horrelaxe. Bueno, Amaia, benetan, mila esker, etortzeatik, eta gu hemen, garrituko dugu, diskotek hau dantza, 6 miliardeo. Agur, laguna. Agur.